Batzuetan, gure buruari planteatzen diogun, ia merezi duen hainbeste denbora sartzea lan egiten, adibidez aplikazio bat egiteko, gero umeekin lan egiteko. Bueno, nik askotan planteatu dut. Egin ditut aplikazioak eta batzuetan orduak eta orduak sartu, eta gero gela barruan, momentu batean egiten zen, eta gelditzen zitzaizun horrelako sentimendu bat, ezta? Egon naiz pilo bat lanean, eta gero 10 minututan egin dugu gela. Bueno, pizka bat positiboak izateko alde honetatik, pizka bat positiboak eta realistak behar bada, hori da gertatzen dena. Gero egiten ez duguna, eta realitatea oso urrun dago. Baina, bueno. Venga, orduak eta orduak sartu prestatzen. Demora galdua da, ikusiko dugu. Nik suposatzen dut, egiten dut aplikazio bat, eta erabiltzen dut ordu pare bat aplikazio hori egiteko. Venga, nire gelan egiten badut aplikazio hori, aprobetxatzen dudana da 10 minutu. 10 minutu aprobetxatzen ditut aplikazio hori esartzeko gelan. Baina, hasiko gara kontutan hartzen beste aukera batzuk. Nire gelan egin beharrean, ondoko gelan ere egiten badut, argi dago, denbora hori, aprobetxatutako denbora, biderkatu dela. Eta lagun bat baldin badaukat beste ikastetxe batean edo, eta berarekin partekatzen badut, eta berak bere ikastetxean egiten badu, biderkatuko dira berriro ordu horiek. Baina kontutan hartu noski, urrengo ikasturteotan ere erabiliko dut aplikazio hori. Eta beste geletan ere erabiliko da. Suposatu 4 urtetan erabiltzen dudala aplikazio hori, eta orduan denbora hori biderkatuko da bider 4. Eta jagongo gara 160 minututan. Beintzaia egin dugu, erabili duguna, baino gehiago, aprobetxatu dugu. Baina noski, orain daukagu beste aukera itxel bat, eta da interneten partekatzea. Eta interneten partekatzen badugu, argi dago, eta ohitura hori falta zaigu behar bada, argi dago nola biderkatuko den hori, aprobetxatutako denbora hori. Joango da biderkatzen, itxel. Eta orduan, alde horretatik ikusi behar dugu nola merezi duen orduan erabili dugun denbora hori, eta aprobetxatu duguna. Gainera, beti kontutan hartu, zertan edo zein momentutan laguntzen ari garen beste, gure artean edo beste irakasleak edo gauzak partekatzen.